Orain balizak itxura honean ditugu bere lekuan. Publizidade puzgarri hauek, Toblerone izenez ezagutzen ditugun hauekin sortu da lehenengo komeria. Gero bigarren kaleko balitza horrekin ere bai. Eta arazo guztioi aurre egiteko behar bezalako lan talde egokirik ez. Eta hortik atzerapenak, keskak, zalantzak, hori guztia egoera. Eta gaur, Miguel, esango dut, hirugarren txandazia horretik, San Pedrorentzat hasea asteburu. Asteburu negargarria eta puntara jartzeko, hor, Mekitxarra eta Astillero, eta euren artean, ondarroa sartu. Oso gogorra. Bueno, eta Turzaleoi esan behar dizuegu, estropada amaitu bezain askar, denboraz kanpo ibiliko garenez, bandera eman, eta hortxe amaitutzat emango dugula gaurko emanaldia. Izan ere eskaintza zabala gaurko honetan eta saiatuko gara programazioa modurik egokienean zuei eskaintzen. Bueno, guazen orain, Ohorezko txandarekin lehenengo abiatuko dena Urdaibai, Ohorezko txandan bai, erlojupeko lanean, minutu bat beranduago irtengo da Santurtzi. Irteran 3. 2 minutu beranduago Zierbena. Eta Orio atzoko garailea, laugarrena izango da, berez 3 minutu beranduago ekingo dio lanari Salsamendiren taldea. Zuzenean, ETV baten hasi eta ETV lautik amaitu nahian, Euskal Telebista, Kantabriatik, Castro Urdialesetik, Razomar izeneko ondartzaren aurrean dugun estropa deremu honetan, zoritxarrez, Teka Eligaren egunik beroenetariko bat, den honetan, beltzenetako bat, historiara horrela pasako da, antolaketa mailan, baina ea estropada behar bezala bukatzen den, eta aterako dituzte arduradunek atera beharreko ondorio guztia. Minutu erdi batean lanean ditugu Ohorezko txandako protagonistak. Hogei! Anpelamontzi bat ere badoa. Korrokera eginda. Berehala ikusiko dugu epailea bandera goian duela. Amar. Bandera gora. 3, 2, 1, bera! Ondo. Hasi da ba, Ohorezko txanda. Eta hortxe doaz, gaur Lur Uribarren, patroilanetan Bermeotarren artean. Bai, eta tiralarien artean, 3 aldaketa egin ditu Joseba Fernandezek. Estriborrean, David Alfaia, 3. tostan, eta Oskar Bidez, beste asteburu batez, 2 estropada, jokatu gabe asteburu berean, eta baborrean, Sebastian Azerbi Galiziarra, eta Jon Untzaga, gaur lanerako 5. eta 6. tosta baborrean. Lur Uribarren, pasaden igandean, Kolunian ere, bere ikusi genuen, atzeko txopan nire ustez, Urdaibai pixkanaka badato, orain ez nuke jarriko, Santurtzi, Zierbena eta Orioren mailan, behar bada puntutxu bat beherago, baina bada torrela dirudi. Hor dira, González eta Palazuelos, Galizia Istriborretik eta Kantabriarra Ababorretik. Erne, badoa Santurtzi, bai, abiatu da, Sotera, gaur Lujanbioren agindutara. Horixe aldaketa egin nabarmenena, eta datu hauxe da nire ustez, Lujanbio eta beste 7 arraunlari. Ikaragarrizko aldaketa sortu. Atera kontuak zenbaterainoko aukerarekin dabilen aurten Iker Zabala prestatzen. Estriborrean, David Duran Anketi, Markel Elorza, Arrobikoa 3. tostan, Zabala bera beti bezala 5. tostan, eta espaldan Gorka Arostegi, eta baborrean sartu direnak, Fernando Ruiz, Castroko semea 3. tostan, Fede Esteindal, 4. eta Gorka Ribero, espaldan. Ribero aipatu duzu, eta aipagarria, estropada asko egindakoa joan zen urtean, eta noski gero fitxaketen eraginez eta bakoitzak bere toki hartu, eta zaitasunak titular postu hori mantentzeko, eta aipatu behar da aurten, besteak beste, Markel Elorza ere egoera horretan ibili dela, eta gaur eman dio estropada Markel Elorzari prestatzaileak Iker Zabala. Bueno, hemen da Zierbena. Lehenbiziko nobeda da ikusi duguna,
tapakia bai, baina palkari gabe. Hemen prestatzaile bakoitzak pere arara antolatzen ditu treneruak, atzo Donostian hain errendimendu ona eman zuen taldearekin, Eskifaiarekin alderatuta, 4 aldaketa zunzuk egindakoak. Estriborrean Asier Hernandez, 3. eta Baborrean Daniel González, hau ere 3. sartu da, 5. tostan Asier Bermejo eta Raul Gartzia aurrekalari lanetan, beti bezala, mugimendu hori rankaria aldatzen duenean Gartziari ematen duen aukera, Eladio Sánchez, hau ere Castrokoa, ekartzen du espaldara. Bueno, eta Orio prest. Erne, 5 segundo. Hor da Orio, gaurren eta traineru berriarekin. Bai Orio, atzo estrellatuta garaipena lortu. Eta hortxe dira. Balka txikia eta tapakia hauek. Gorka Aranberri, mutilak animatzen eta 3 aldaketa. Hain zuzen atzo, kanpoan utzitako 3 barrura sartu bai ditu Salzamendi. Hori da, 3 eta dantza desentea, Estriborrean Kepa Arrizabalaga eta Alexander Esteban sartu dira, 2. da 4. tostan Perzaitz ekarri du, atzo Mazatostatik espaldara, Arratola bostera, eta Baborrean Galdi sartu da, beti bezala 3. baina aldaketa esanguratsuak egin da, Leandro Salbaño 2. ekarri du, Martxel Aldai espaldara igo, nire ustez, aldaperi, arruteri, lehenbiziko aldiz, atxeden emateko eta gero ikusten ari gara Ibai González ere hor erdiko tostetan 3. 4. eta 5. darabilela Salzamendi. Hor gutxien mugitzen duena Ostolaza da. Bai, hortxe, uste dut estropada bakarrak geratu dela lehorrean. Posik izango da Salzamendi, bere lanarekin. Bueno, erreferentzia Jaun Andreo, Zierbena erreferentzia onena markatzen ari dena. Segundu batera zen Orio, orain Zierbenaren parean, Urdaibei segundu batera, Santurtzi 3. Hor, Nando Rua, bai, erritmoa markatuz. Zoterako barruko kamara horretan, bai. Ababorretik eta gero ikusten dugun barruko kamara hori, arpegiko keinua iruditzen zait, erraz arraunean, askotan horixe baloratzen da, esan da, baina arraunean ari alda, ia badirudi, ez dela nekatzen eta noski nekatzen dela, kontua da erraz egiten duela arraunean. Eta bestei eginaraz egiten diola gainera. Hondarribiarrak orain, Zalen txaloa jasotzen. Txalo handia Zalek merezi dute gaur, Ibon. Bai. Kirolariek bai, baina Zalek ere bai. Pazientzi galantarekin da zalaparta gutxirekin. Bai. Jasan dutelako goiz traketxo honetan gertatutako guztia. Lehen etorri zait burura, hau garai batean, gorriz gorriz, ikusten genuen Castro puntaren puntan zegoenean. Orduan alakorik gertatu izan balitz, eta diot hau bereziki beroak zirelako eta buliosoak, honez esan da, ikeragarrizko alaitasuna ematen Begira, Urdaibai, 5 eta 21. Segi, Ibon. Iruditzen zait orduan zalaparta handiagoa izango genukeela. Urdaibai 5 eta 21, Santurtzi 4, eta hor Hondarribia markatutakoa 5 eta 25. Bueno, hor nahikoa, datu hori nahiko esanguratsua da, Horrek esan nahi du, baldintzak behintzat nabarmen ez direla aldatu. Zierbenak segundu bat Orio eta Urdaibairi konparaketan Santurtzi 5. Mikel Ojeda nola ikusi dugun, Baborretik, Estriborrean bestera pasa. Ojeda, Bou Bizkaiako aurrekalaria, baborragoa da, horrela esan badaiteke, Estriborragoa baino. Begira hor, zelan Lur Uribarrenek, trenerua hor, gogortuta ekartzeko. Urrengoa zin dugu, Santurtzi Ziabogan, Hor Garaba, Sotera ontzian. Begira, Nando Ruak nola, ikusi zer egin duen kinua, erlojuari eman dio. 5 eta 25, hain zuzen, Hondarribiren denbora. Orain pentsatzen dut, Estriborrera enfilatu daterako dela, gero olatuak aprobetxatzeko edo. Zierbena eta Orioren artean segundutxo bat besterik ez. Eta Urdaibairen GPS-aren informazioa, momentu honetan ez da baliogarria, izan bezain askar emango dizuegu nola ez ba. Ikusten dena da, lehenbiziko luzio honetan, Zierbenak eta Oriok tartea, 4 da 6 segundo, ireki dietela, bitxandak idei. Urdaibai 5 eta 21, Santurtzik 5 eta 25,
Begira Zierbena. 5 eta 19. Orain arteko onena. Eta Zierbena eta Orionen artean, orain ez dago tarterik. Parean doaz, konparaketa informatiko honen bidez. Eta Urdaibai 5 litzateke, eta Santurtzi 7. Ez da giro hor kanpoan. Orain gogorra esango dute, baina barrura askotan patroiek baborrei eskatzen diete favorez ez tiratzeko. Ontziak gogortu bakarrik egiteko eta gorputzaren kargarekin laguntzeko, hori gogortuta ekartzen. Orio gerritmoa. Hor da Orio. Hogeita hamabost paladan. Altxerri prest, arrauna lotuta, Altxerrik. Da Orio, hortxe, parean ibiliko dira. 5 eta 20. 5 eta 20. Urdaibai baino bat bizkorrago, Zierbenak baino bat gehiago. 5 eta 20 Oriorentzat, lehen luze horretan, kanpokaldeko Ziaboga. Bueno, zer esango dugu ba? Urdaibai lehiakor, Urdaibai hala ere, 3. da une honetan txandan. Zierbenak hori 3 segundu, bigarren luzeko referentzia dau, orain 2-3 hor dantzan, gero Urdaibai 8ra, eta Santurtzi 10-11. Horri ikusten dena da, txanda, ia bitan puskatu dela, ez da? Zierbena eta Orio batetik, Urdaibai da Santurtzi bestetik. Hala dirudi. Burua eskatzen du Lurru Ribarrenek. Burua, guazen Bermeotarrekin! Cambio de chip, ahora, atento a esta hora, Baburres, hombre, muy buena Sebas, vamos atentos, listos, ahora. Urdaibai ongi datorrela, Treneroak gogor eginda. Bueno, konparaketa hau ezin dugu egin, baina erlojupekoa delako, beste egunetan bai. Hondarribiak 21 eta 27 amaieran, lehen luzearen amaieran 5 eta 25, Santurtziren denbora hortxe markatu du, Zierbenak Hondarribiari 6 segundo ibon. Lehenbiziko luzea. Lehenbiziko Ziabogan, luze horretan, bai. Gertatzen dena gaurko beldintzegin nahi da zaila kalkulatzea eta ufada noiz izan den eta kanporantz edo barrurantz harrapatu ote duen. Baliogarria izango da beti esaten duguna. Bai. Bigarren Ziabogan hartutako referentzia, Joan etorri eginda gero. Gaur oso garai bateko emanaldia, horretan ere. Bai. Hemen Orio. Gaurko olatuak, hemen ez da popareko olatu hori ez da, olatua etortzen da treniroaren atzekaldetik eta nolabait eraman altza eta jetxe egiten. Larerditan Hondarribiak 10 eta 34. Eta hori hobetu egingo du Urdaibaik. Hala iruditzen zait. Hor dira Bermeotarrak. Arrokeriari gabe, Bai. 10 eta 31. Begira, orain Orio Zierbenaren denborak berdintzen, De modo que parece que la bandera, la séptima bandera CaixaBank que está en juego. 2 segundu, gehi. Sortzi Zierbenak Urdaibairi, 10 segundu. Ez, horre hon daiteke koska. 10 segundu badira, Joan etorri bat eginda baina, erabakita ez. Momentuz badirudi, Orezko txanda honetan dagoela bandera. Argi Zierbenarekin, Zierbena eta Orioren artean, oraintxe lau, tarterik handiena. Urdaibai 8ra, Santurtzi 13ra. Unezkero badakite, galikoek erreferentzia hau. Espainiako txapelketa irabazi zuten hemen, Bai. Joan zen urtean, kolpe ederra eman zuten. Gaur 8 Koruñan lehenbiziko kale horretatik estropada niretzat oso ona egin zuten. Eta atzo ere, Donostian, Bai. ez ziren urtibili. Horra Zabala. 10 eta 40. Pasatxo bezala, Santurtzi. 10 eta 40, Hondarribi eta Donostiarraren atzetik. Laugarren izango litzateke behin-behineko zelkapenean. Ez zait iruditzen orain Zierbenakoek buruan, asteazkeneko Bizkaiko txapelketa izango Ez da dutenek. gutxiagorik ere. Besteak beste, arrobiko batzuk igual ez dituelako sartuko. Libre da hor, nahi duena ontziratzeko. ¡Cállate, Raúl! ¡Cállate, Raúl! 5 segundo hori, argi. Argi gaurko Zierbena honekin. Raúl Gartziari abisua,
Cierra, vamos, tenga. Agindu zorrotzak, Bai, Borja Joantxe. Gomezek, 10:24, Hondarribik Amar. markatu duena, 34, 10 segundo. Beraz, Zierbenak 10:24, Urdeibaik 7 gehiago, Hondarribik 10 gehiago, Donostiarrak 11 gehiago, Santurtzik 16 gehiago. Ea Orio! Entzuna alduzu zer esan duen Borja Gomezek. Borjak, La podemos liar. hori da. La podemos liar. Borjak badaki, ondo ari direla, hori bost, hori gora doa. Bai. Eta orain barruan, Orio golaturen matu bain, aprobetxatu beharko luke barruan. Berzait, espaldan begira, Mikel, hau ez dugu ikusi. Bostauko palka horiek, metakrilatozkoa. Ni behintzat hori bakarrik ikusi dizkio. Ondo itxi, Pol, geratu, Karga gutxi, eta babesa eman, lagundu. Listo, 24. Abantailatxoa Zierbenak, Argi! 10:21, Urdaibairen temporada hori, 33 joan da azkenean. Hirugarren Orio, Zierbenak 10:24, Urdaibaik 10:31, Oriok 10:33, Hondarribiak 10:34, Donostiarrak 10:35. Oso estropada garrantzitsua orain, une honetan Oriorentzat. Beste entzat ere bai, Hondarribirentzat, baina Hondarribik ja egin du, berea. Hondarribik 21 eta 27 amaitu du, Oriotarrek jakinda, eta hau errojobekoetan ondo dabilenaren errenta da, zer egin dute aurkari zuzenek. Hori orain kudeatu egin behar da, eta alba da estututa hobetu, ez? Zierbenari ari zaio estropada eraeran jartzen, Baina begira bestetik, Orio bederatzira da eta Urdaibei 10-era. Bai. Bigarren postua du gaur kolokan orain une honetan Orio. Eta ligari begira, Orio eta Zierbenaren artean, 12 puntu. Bai, 12 tartetxoa dago. Orain artean, nolabait ligako lau handien artean, besteak ere 5. eta 6. Donostiarra eta Urdaibei handia dira, baina esan nahi dut, indartsuenen artean aurten, Zierbena da, bandera irabazi gabe dugun bakarra. Eta gaur eskura du. Eta esan da esan ari gara, Urdaibai pausoka badirudi etortzen ari dela, eta gaur momentuz Zierbena alde batera utzita, onenen denboretan dabil, Argi dago, txapelketei begira, hor duela erronka Urdaibaik, gero aukeratuko ditu bandera batzuk, seguru, esan adu berak, Joseba, Zarautzerako adibidez, eta noski gero txapelketa danak. Ez Bizkaiko aste honetan, Euskadikoa, Espainikoa, eta gero Kontxakoa, egun berezi horietan badu aukera, zeren liga joan zaio. Ez da aurkari bat utzi egin behar duena, aurkari sorta bat ditu aurretik, 5 hain zuzen ere. Eta abantaila joan da gora, atzo ere, estropada txukunagoa egin, baina puntotan, beste 3 puntu. puntotan kaltetu atera zen. Gaur lehenbiziko aldiz, liga osoan Urdaibaik Orioren aurretik bukat dezake. Bai, oraintxe bertan parean dira. Zierbenak 10 segundu eder ditu egoera hau kudeatzeko, Hondarribiaren denbora 16 eta 18 hor, kanpoan, eta badoaz Bermeotarra. Ea, Urdaibai ziago gau. Ojeda prest. Entzute alduzu azpitik, Bai, edarki entzuten Mikel. 16-10 ikusentzuleo. Ederki antzemago diote estropalariek patroiaren tonoari bakarrik, jakin gabe testua, tonoari bakarrik, bueno, gaur hemen badiau zerbait ere, badiau. Bai. Orain Urdaibai, Orioren aurretik Urdaibai. Bai, segundu bat, bi, hor dabil, GPS-a dantzan. Zierbenarentzat gaurko eguna haundia izan daiteke. Joan zen urtean, Ondarroan irabazi zuten, ligako estropada. Urdaibai le iría sacando un segundo a Orio, 11 segundos. Marka txikiarekin. Eta Orion, datorren astean Orionagoaz, eta Orion, hortxe azken momentuan, txak! Estropada bukara, Horretez hartu Oriok eta bandera herrian geratu zen. Bai. Gaur urruti Santurtzi, Bai, eta zelkapenean ez dakit denboretan, 20 segundo, baldintzak ere alakosak dira, txarrak, asko galduta. Kanpoko ziago hori.
Mende isilik. Ea. Ziagoga libre. Ez dute ilu jandiok, Hamasei eta hogeita hiru. Vizcaya, la soltera de Santurtzi. En la tercera de las maniobras, tercera Ziaboga. Empilando ya Urdaibai, Santurtzi, este último. Poliki gora doala tartea, Orio sufritzen ari da gaur. Urdaibai 9 segundora bigarren alitzateke, eta Orio 10-11 une honetan. Hor beti izaten da, ez da, itxasoko egunetan eta 10 segundua ezpitik eta errekuperagarriak direla eta gaur ez baita atzo bezalako eguna, atzo poparekiro gehiago zegoen gaur baino. Gaur kostauago, narratzagoa dago. Trapalla itxura gehiago, bai. Oso txarra arraunerako. 16-0-2. 16-0-2 eta Hondarribiri koska, 16 segundo. Aurreko txandako garailari. Urdaibaik 16 eta 10. Bueno, errekuperatu da pixkat Orio, bigarren posturako gaur. Hor da. Ez da golo hartzerik. Aurretik Hondarribiren denbora hor da, eta Donostiarrarena ere bai. Irabazteko gaietzarenean, bigarren oso postu hona da, eta Oriok orain artean hori egin du. Irabazi edo bigarren bukatu. Eta liga alako egunetan, nik uste dut irabazten dela, edo alakoetan ere bai. Erortzen zarenean, edo zure errendimendurik onena agertzeko modurik ez daukasunean, eutxi nola baitere. Hor da Orio. Urdaibai baztertu beharrote dugu, Mikel. Banderarako 8 segundora jarri da, Bueno, Zazpi. Asko esate igual da. Argi Bermeon ere. Bere aukerak ere baditu. Argi Bermeon ere. Joparian. Bukaera uztan bai. Han kanpokaldean ez du olatua bai, baina hasi esan dugu. Epa. A 11 segundos de Ziervana no mejoraría ni el tiempo tampoco. Orio. Zeritu zaitzu hori, hor. Maniobra. Bueno, orain, atera behintzat oso zabaletik. Iruditzen zait, propio hartutako erabakia dela. Begira, helikopterotik garbi ikusten du. Nora datorren? Hau zero kalera dator. Gero, bukatu egin behar du, bere kaleti. Bai. Baina beste tiratzen du nik uste. Bai. Bueno, diferentzia 8 segundotan dago. Orio Ziabogan 3. egin du, 16 eta 13. Olatuan Urdaibai. Zierbenak Urdaibairi 8, Oriori 10, Santurtziri 23. Orzuloan, oraintxe, olatua. Eta egurra estrigorre, kolungak eta konpainiak. Ematen du, azken luze honetan, bermeotarrak ongi ari direla, Oso ongi gainera, zazpira begira. Motzetxo geratu gote zaio estropada. Bai. Ikusi beharko dana da, pare horretara ailegatuta nolako lana egiten duen Zierbenak, ez? Hori azkar jakingo du, 2 minututan. Nola nahi ere hau beste Urdaibai bata, Mikel? Bai, ari da bere onera etortzen, bere onera balator. Orio lanak, 12 segunduko atzerapena. Liderraren momenturik zailena behar bada hause. 3. ari gara ikusten, Ziagoako datoak eta. Baina hemen da Urdaibai! Urdaibai! 21 minututik gora. Hondarribiak 21 eta 27 markatu du. Hortik bera garbi, bermeotarra. Urdaibai! Hor da... Bai! 21 eta 11. Bermeotarren denbora. 9 segundu bizkorrago dator Zierbena. Okerrik espada Zierbenak eramango du, bandera. Hala ematen du. Bai. Hala ematen du. Egon kortu eginda hor tartea. Santurtzi asko sufritzen. Santurtzi puntu desente. Utziko ditu gal. Eta zelkapeneko 3. postu hori galduko du. Hor orain, Urdaibai eta Orioren artean dago, segundo bat, 2 segundo, hortxera biltzat antzan. Traineru bat. Zierbena olatuan orain. Hor dago gakoa, Orio 2, Orio 3 gaur, hor dago, diferentzia. Urdaibarentzat gaur irrifartsu bueltatzeko eguna. Bai. Eta Santurtziarrentzat, keskatuta itzultzekoa. Baina laren ikuste dut, Zabalak garbi ditula gauzak eta Zabalak kolpea
txapelketan bilatuko dula Bizkaiko txapelketan, Ibon. Gaurko 14koa ikusita, noski orain arraunean eta gaurko estropadan daukate harreta osoa, baina 14koa egiterakoan, asteazkeneko estropada ere, hortxe buruan eduki du zalantzarik gabe. Santurtzi, Donostiarraren aurretik atzetik, Donostiarraren atzetik. Begira, 21 eta 23 Santurtziren denbora. 21 eta 23 Soterako mutinentzat. Urdaibai zazpira hurbildu da. Hortik ezin pasa. Hemen da Zierbena. Zierbenak bandera. Zierbenak bandera bentxe. CaixaBank bandera Castron. Hor da. Errentari eusten. Hor da Zierbena. Bai Zierbena. 21-0. Momentuz onenak dira. Eta konparaketan, 7 segundu Urdaibairi, 10 hori. Erne arreta osoz jarraituko dute, begira Urdaibai eta Orioren arteko burruka hori. Oden behar, olatua Oriok. Olatu bat daño gehiago Ibon. Bai. Honek bai baitaki, argi oraindik. 21-0 Zierbenak markaturiko denbora. Orain gora, ritmoa gora Oriok, nabarmen. Lehenbiziko, berrogeita bat balan bai. Joaldi bete-betean, hori. Bete-betean, den ematen. Badakite puntu garrantzitsu bat dagoela hor jokoan. 21 eta 11 Orio. Barkatu, Urdaibai. Urdaibaiko 21, 11, 28. Zierbenak 21-0. Ez dela sartuko. Ez. Urdaibai izango da bigarren. Urdaibai bigarren, Orio, 3 gaur, 21 eta 15. 21 eta 15. Lehen postua eta bandera, Zierbenako mutinentzat, hor dago irudia jaun Andreok. Zierbenak garaine, Zierbenak bandera, CaixaBank bandera Castro, Zierbenak. Hortxe da, Bizkaitarren posa, erregularrak dira, lehiakorrak dira, ontzi erdia galdu zuten, joan zen udazkenean, neguko azokan esango dugu udazkenekoan, buelta eman eta hortxe burrukan, eta heldu da bandera Zierbenarentzat, 21-0 48. Garaipen handia beraz Zierbenarentzat, eta estropada egin dute, eta gainera azkar ikusi dugu, ondo ari zirela, gustura ari zirela lanean. Urdaibaik 21, 11 eta 28 bigarren, Orio 3garren, 21-15-0. Albiste ona beraz gaurkoa Zierbenarentzat, albiste oso ona baita ere Urdaibairentzat, eta bere neurrian Orio gaur galdu ditu puntuak, bai, Zierbenarekin eta Urdaibarekin bat, baina Hondarribiari, aurkari, hurbileneko aurkariari bat sartu dio. Beraz, sailkapen nagusian berehala ikusiko dugu, asteburua ona izan da hori jotarrentzat. Zierbenak kolpe handia eman, eta ikusiko dugu orain bandera ematea bizkor egiten duten, sailkapenara ikusiko dugu, Oriok 89 puntu, 79 zituen, 10 bildu ditu gaur, 89, eta Zierbenak 67 zituen, orain 79, 10 puntu, eta sailkapen nagusian bigarren kokatu da Zierbena, bere meritua eman behar zaio, Zunzunegiri eta Zierbenako arraun elkarteari, hemen da sailkapena. Zierbenak ere baduela bere bandera, Oriok 4, Zierbenak bat, Hondarribiak bat, Santurtzik bat, eta erregulartasuna saritzen du liga batek eta begira. Erregulartasunaren sailkapena hor da. 5. Donostiarra, 6. Urdaibai, gero Kabo, Kaiku Ondarroa, Lekitxarra, ikusi koska, azpikaldeko koska, 7 puntuko altxorra Lekitxarrak, Astilleroren aurretik, eta 9 San Pedroren aurretik. Ta lehen aldiz San Pedro azkena eta 2 puntuko zuloa playoffeko taldearekin konparaketa egin da Ibon. Hori da, kirolarloari jaramon egin da, titularretako bat hori, behetik San Pedro gintzat asteburu negargarria, oso peltza izan dela, eta oso kezkagarria.
Lekitarra 9 puntutara joan zaiolako, eta Astilero 2 puntura, hor Ondarroa ere tarten sartu delako, eta jakin badakigu, 12garrena Eskola Beligako azkenekoa alegia, zuzenean kategoria galtzen duela. Bestetik, azpimarratuko nuke, pasaden astean Koruñan ere, horrexekin bukatu genuen, Urdaibai ari erakusten hau beste Urdaibai dela. Pausoari lotuz, gaur, bigarren, Garailearen gandik 6 segundora, eta ligako liderra atzetik utzita. Eta bestetik nola ez gaur, Zierbenaren eguna. Hau, arraun mundua jarraitzen duen inor, ez du harrituko, Zierbenak udazkenean talderdia galdu bai, baina eraberritu eta maila oso ona ematen ari bai. Eta patroien zelkapenean, Arkaiz Diazek 3 puntu gaur, Borja Gomezek 2, Jomari Lujanbiok 1, zelkapen nagusian izugarrizko tarte hartu du Arkaitz Diaz Donostiarrak 13 puntu ditu, gero atzetik Goikoetxea eta Zelaia 5 eta Borja Gomez ere gaurko 2 puntuekin, 5 kokatu da. Berehala protagonistak bandera eman arte zuzenean jarraituko dugu ETV Lauren bidez, eta hemen dugu Jose Manuel Ortiz jaunak Irifarrean ekarriko digu gaur Zierbenakoen posa. Zorionak, José Manuel, gran día para Zierbena. Sí, muy gran día, sí. Después del regatón de ayer, hoy que sin calles, sin nada, en una regata además de mucho nervio para las tripulaciones, pues bueno, por lo que ha pasado, el bogar y desde la primera palada ir marcando ya las mejores referencias ha sido muy importante para nosotros. Estáis siendo muy competitivos, regulares, os ponéis segundos en la clasificación general de la Liga, en vísperas del Campeonato de Vizcaya. Estamos viendo una Zierbena pletórica y esta es una noticia muy importante después de lo que pasó al cierre de la temporada anterior, ¿verdad? Sí, bueno, era creérnoslo nosotros mismos de que estábamos ahí, ¿no? Podríamos pensar que al final los nervios nos podían traicionar, ¿no? Porque tienes que volver a empezar a demostrar otra vez que eres un buen equipo, que eres un equipo, como tú dices, competitivo, ¿no? Y la verdad esto nos va a servir para reafirmar que el día que remamos bien corremos mucho, que es las sensaciones que se estaban sacando en los entrenamientos con la gente. Entonces es llevar a papel lo que estábamos viendo todos los días, ¿no? Regata muy importante la de hoy, en un día especialmente complicado. No te voy a pedir una valoración muy profunda, pero exige esto una reflexión importante dentro de la propia ACT, ¿verdad? Sí, pero como bien dices, esto hay que tratarlo en el ACT, hay debatir, ver, tomar soluciones y bueno, porque cualquier cosa que mejore el espectáculo y bueno, pues eso, pero entiendo que es cosa interna del ACT y que bueno, que nosotros, sigo diciendo lo mismo, los delegados de los clubes somos los que más tranquilidad tenemos que tener para todo este tipo de cosas y tratar de buscar siempre las mejores soluciones, ¿no? Estupendo, gracias por la valoración y enhorabuena por el éxito de hoy. Ahí van los muchachos a recoger la bandera. A ver si les damos un abrazo. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Zuri. Ibon Gaztañazpi, benetan ederra, gaur ikusi dugun erakustaldia, hor dela Zierbena ere burrukarako. Bai, bakarren batek zalantzarik baote zuen, horra Zierbenaren agerraldia, oraindik bakarren batek ere galdetzen du, Zierbena hurrengo pasaden urtean ere, hortxe zegoela, puntaren puntan, eta bestetik nabarmendu nahiko nuke, Mikel Zierbenako ordezkari jaunaren hitzak, zeinen gizon neurtua den, beti, eta zeinen zuhur eta hotz hitz egiten duen, eta beti ere ardurak eskatuz, eta baina hotz eta badaki egon behar den tokian egoten. Benetan ondo neurtutako hitzak eta horrelako irizpideak eta horrelako jakituria ere behar da, horrelako ardurak izateko, kluben ordezkari eta herri baten ordezkari ere izaten dira neurri batean. Bueno, zorionak haiei, eta emanaldia bukatu behar dugu, Frantziako turrarekin utziko zaituztegu berehala, baina ikusi behar dugu nola jasotzen duten alde batetik elastikoa, lidertzaren elastikoa orain Oriotarrek, hor da Gorka Aranberri, 89 puntu ditu, zelkapen nagusian Oriok, Zierbenak 10 gutxiago, 79, hirugarren Hondarribia, 77rekin. Tarte ederraren jabe dira Oriotarrak, orain txapelketeiekin aurretik, gogoratu, Donostian izango dela Gipuzkoako txapelketa, asteazken arratsaldean, eta Bizkaikoa Lekeition izango dela. Oriotarrak pozik doaz, harrera ederra, atzo garaipena Donostian, gaur 3. postua, eta emakumeen garaipena ere bai.
eta festa izango da baita ere jakina Zierbenarentzat gainera oso maitea bihurtuko da hemengo estropada eremua, hurbilekoa da, bertako arraunlariak ere badituzte, Castrokoak, eta bandera jasotzera orantxe joango dira, une batetik bestera, Zierbenako mutilak, eta hor inguruan izango da, seguru, gogoti saiatzen Saragandara lankidea, eta bi hitz ere kenduko dizkiogu bertako ordezkariari, eta horretxekin amaiera emango diogu gaurko emanaldiari. Hemen txerago prest, Mikel. Goiz, eta bukaera benetan beranduegi, tamalgarri, entzun dut bai, Saragandara prest baldin bazara, protagonistak berehala dituzu hortxe gainean, pentsatzen dut bandera jaso arte, ezin izango diogula. Hori da, bandera jaso arte, Borjarekin ezin dugu hitz egin, baina bere ala etorriko da, segituan. Ederki basara. Hor daba, Zierbena, merezi zuten hauek ere bandera bat. Pentsa, Miguel, atzo bertan urrutira joan gabe, 4 segundo pasatxora sartu ziren. Akoruñan ere, nire ustez, lehenbiziko kaletik igandean, txantan bigarren botaldian estropada oso ona egin zuten, eta hor inguruan gabiltzanok, jakin bagenegen abek egunen batean bandera irabazi behar zutela, eta gaur irabazi dute, inorrez harritu, talde indartsua osatu du, Zunzunegik, horre ikusten dugu, Zunzunegik, proba du, bandera irabazita bai, baina zerbait badu esateko honek. Bueno, gaur gertatutakoari buruz izango du. Zerbait baino gehiago, seguru asko. Bai. Esateko, hitz egiteko, proposatzeko, baina orain haue gozatu egin behar dute, garaileak dira, haie bakarri dakite, zenbat gora bera, zenbat buelta, zenbat sufrimendu, eta besteak beste, hemen garaile handia Juan Zunzunegi bera da. Arraunlari eta entrenatzailea, garaile handia da. Udazkenean, beste taldetan ere bai, baina hemen mugimendu handiak izan ziren, mugimenduak batez ere, jendeak beste arraunkarte batzuetarako bidea hartu zuelako, eta apeti izaten da bai, fitxatu, baina batetik fitxatzen jakin egin behar da. Arraunlariak erakartzeko ahalmena ere bai, alegia arraunlariek entrenatzaile batzuekin arraun egitea nahiago dute beste batzuekin, eta gero niretzat zailena ekarri, jarri, motivatu eta bat egin. Bat egin horien guztiekin. Eta 7 hilabetean egin du, 9 hilabetean egin du. 7 hilabetean eta bateletan, traineriletan, eta orain traineruarekin guztiekin lehiatu. Zorionak! Zierbena hor da Borja Gomez, Kantabriarra, hemen, bere komunitatean bandera astintzen, Castro Urdialezen, egun berezi eta gora beratxu honetan, eta berehala Saragandara lankidearen eskutik minutu labur batean, gaurko beste protagonista handia, Zierbenakoen patroia Sara, alduzunean Hemen txeda bai, Borja Gomez, zorionak. Muchas gracias. Bueno, ayer ya me contabas, ¿no? 3 segunditos, qué pena tal, pero ha llegado la primera bandera de Zierbena, ¿eh? Sí, la verdad es que sí, estábamos ansiosos ya porque una cayese de nuestro lado. Hoy lo hemos hecho todo bien, hemos aprovechado las empopadas de vuelta, nos hemos defendido bien hacia afuera y la verdad es que disfrutando. Es un campo de regateo que os gusta, o quizás lo conoces bien tú, ¿no? Que eres de por aquí. Sí, la verdad es que bueno, he hecho unas cuantas regatas aquí, pero bueno, la verdad es que el equipo ha ayudado mucho, la gente que estaba afuera hoy también se merecía estar. Y la verdad es que hemos disfrutando cuando te dan referencias buenas disfrutas y es difícil ya que te quiten el puesto, entonces sabíamos que si le metíamos un poquito la Pro Aureo podíamos llevarnos el gato al agua y así ha sido. ¿A quién se lo dedicas? Nada, se lo quiero dedicar a los que están en la Zodia, a la familia de todos, porque al final son los que sufren los entrenamientos y las horas de trabajo y bueno, y nada, y sobre todo a la afición. Disfruta, zorionak. Muchas gracias. Bueno, bagoaz bizkor, berehala Frantziako turra, Euskal Telebistan laugarren katean, eta izango duzue, arratsalde bero honetan, badakizue, pelotare badugula, San Fermin tornearen final ederra, Ibon Gaztañazpi, guk beste utzi behar diegu tartea, gurea itxas maratoi bat izan dago. Hori da, Baskaria irabazi dugu gaur behintzat. Seguru, postre eder eta guztiz.